Arratsaldeon, arratsaldeon guztioi! Eskerrik asko, Pepillo, hainbeste maitatzeagatik! Eta orain entzun, entzun, gauza garrantzitsua bai dut esateko. Txirri jakintxua, txirri lerdena. Zuk badakizu ondo, Pepillo da onena! Mirri kaskajoa, mirri pikirri. Pepillo moñoñoarekin egiten duzuzu gustora irri! Txiribiton potolon, txiribiton goxoa, fans guztiak kenduko dizkizut gaxoa! Begi biztan daukazue geltokiko gidaria, biba Pepillo lehendakaria! Eskerrik asko! Ay, iso, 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 eta iso! Pepito lo chabaco, tunante a villa, ospaldi kitakibu, egiboro villa, chirribarima, chiribidiota, comirri piurria, pizza chiquimota. Pepito lo chabaco, desastre. Gora txirri-mirri eta txiribiton! Ez, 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 ez! Gora Pepillo eta Kitxo! Ixiriko zaile gora Pepillo eta Kitxo! Ez dakizu norka gintzen duen hemen eska! Torri, pospolo eta pamposa kuadrilla! Aizu, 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 aizu. Nahi alduzue kantu polit bat entzun? Bai! Eta zuek biok entzun nahi alduzue kantu polit bat? Ez. Ea, ea, ea. Replay egingo dut, ea. Zuek entzun nahi alduzue kantu polit bat? Eta zuek biok, nahi aduzue kantu polit bat entzun? Eeeest! Ea, begira, mirri eta txibiton, azkenengo aldiz galdetuko dut, eh? Zuek entzun nahi aduzue kantu polit bat? Eta zuek entzun nahi aduzue kantu polit bat? Eeeest, eeeest, eta eeeest! Guk ez dugu kantu poli bat entzun nahi, guk kantu poli bat abestu nahi dugu! Memelo! Aupa matelo! Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Ai, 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 amapaleki, aitxalitzake poliki. Ai, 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 aitxalitzake poliki. La, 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 la. Matelo, memelo, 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 melón. Matelo irta, matelo lau, bisigu eta makailau. Hau! Matelo irta, matelo lau, bisigu eta makailau. Hau! Hau, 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 kirikitrau, marrazoak jango alau. Hau, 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 kirikitrau, baleak iren txiko alau. La, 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 matelo, memelo, matelo, memelo, matelo, memelo, matelo, memelo, matelo, memelo, melón. Matelo bosteta, matelo sei, beti herrietan beste, hei, hei!
lo bozeta maten lo sei, beti herrietan beste. Ei, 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 ein barbiei, tururu arrozko guztiei. Ei, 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 ein barbiei, tururu handi putz guztiei. La, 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 Matelo bateta, matelo bi, biakutzura erori. Hai! Matelo bateta, matelo bi, biakutzura erori. Hai! Ai, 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 amapaleki, aitzalitzake poliki. Ai, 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 aitzalitzake poliki. La, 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 cuadrilla. Zer moduz, dena ondo? Hau geltoki polita. Polita da ez da? Ederra, dotorea, elegantea, unkigarria, mirrik esango lukeen bezala, moñoñoa eta preziosoa. Txirri? Zer? Ojo, eh? Hemen dagoen moñoño eta prezioso bakarra, mirri duk! Geltoki hau itxusi mortala duk, horribulus! Tira, txiribiton, txiribiton. Ez aio txatxu honi meserez nolakoa den, ze polita den geltoki hau. Entzun diok txiribitoni, eh? Geltoki honek baserriko ukuilua ematen dik, eh? Txerrikorta! Polita du. Itxusia. Ederra. Kaskarra. Haundia. Txikia pospolo kaja. Artelana. Txapuza monumentala. Aize, mirri eta txiriton, zuek betaurrekoak behar dituzue, eh? Kontxo. Gezurra. Geltoki honetan ezok fundamento eskorik ezer. Ara, ara, betaurrekoa bakarrik ez, solotonea ere behar duzue. Begira, hemen ditugun adiskide hauek, primeran ezin hobeto kantatzen dute, adibidez, ikusi mendizalea kantu zoragarri mitiko hori. Ea, denok nirekin, demostrazioa. Ikusi mendizalean, baso eta zelaian, lendito tor gainera, ibo behar du. Ez lekean, ez da bide txarra, gora, gora, neska mutilak, ahahago, euskalduna gara, Donostiako Orfeoia ematen duzue. Abesbatza zerutiarra. Tururu! Desafinatu indiate. Desafinatu! Ez,
Bai, eta gainera... Zer. Geltokia bezalakoa ditu. Guztia, satar-satarrak. Satar-satarrak direla... Begira, begira, zaudetut, satarrak-satarrak. Edo zen, begira, barkatu pixko bat. Etorri potxetxo, ez zaitut jango, begira. Begira, hain gerutxo hau, satarra dela esateko balorea behar da. Begira ze polita den. Hain gerutxo polita, ez alda polita? Oh. Musu handi bat eta txalo handi bat, hain guapoa izateko bat dut, dene berrik egin potxalo. Txirri, Baborio, atorrona, pamplinero. Ze, mirrita txiriton, hau zabali geritu zerete ez da, inbidiotxuak. Ojo, txiripas, gazteiztar, moñoño, bakarra aurkitu duk, eh? Baina guk hemen, ikusteko dagoen guztia, ikusita diagu dagoeneko, eh? Txiribiton! Nahikoa da. Pepito, ze arraio egiten du Pelipek ordu honetan hemen? Ho! Ni ere harrituta nago. Baina zu, txiribitu bat entzun dugu. Eta barak izun orakoa den Pelipe. Txiribitua entzun orduko, hasi da. Txakatata, txakatata, tira, tira, tira. Emantzazu trena aparkatzera. Vale, segitua, vale, vale, segitua. Vale, bueno, entzun duzu, zer dio txirri. Gara, Pelipe! Atera, atera, Matisa! Egi esan, eh? Ziruitzen zain, geltoki hau? Itxusi mortala! Iu! Horribulus! Iu! Txerrikorta! Iu! Kaskarra! Iu! Txikia, pospoiu kaja! Iu! Eta txapuza monumentala! Iu! Eta txiribituarekin tabarra ematen. Hala, guazen! Alde! Guazen! Guazen! Osoto, lasai! Txiribiton! Ekartzak txiribitu hori ipso facto ar! Txiribiton, arrex hor! Arkituko diago beste bat. Tira. Zaudete lasai. Azkenean, mundu guztia ez da hain zatarra eta hain zabarra. Adibidez, oraingo jende gaztea askozaz ere kultoagoa da, ondo ezitakoa, edukazionekoa. Txarra no pola, haze geltoki txusia. Iu! Horribulus! Iu! Seidu ditzen, kategoriakoa? Txerrikorta! Iu! Ederra! Kaskarra! Iu! Ondio! Pospolo kaja! Iu! Artelana! Txapuza monumentala! Iu! Ederki,
ederki, ederki. Baina hemendik ez da inor mugituko nik agindua eman arte. Horretarako konfiskatu dut txilibitua eta. Oh! Zein Gasteizko gure lagunekin. Hala, zue kaparkatu pelipe eta horrutzi makinari prestu honek txilibitua jo arte. Venga, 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 lan pizkane, Bada garaia eta. Pepito! Bai. Eta, iri zeiru itzen zaik, geltoki, itxusi, kaskar, txiki eta txapuzau. Itxusi gondala. Leu! Horribulus. Leu! Txerri korda. Leu! Pospolo kaxa. Leu! Eta txapuza monumentala. Leu! Pasatu izarete, Txirrispio. Txirrispio. Ondo alago. Ez, mirri, ez. Enago ondo. Nola egon gonak ondo. Onelako desastrea ikusita. Ikusten zan dizuet, Jakina, txirritarrak oso eskrupulosoak dira desastre kontutan. Orduan zer, dena aldrebes egiteko, hobe izango dugu geltoki triste honetatik alde egitea, ez da? Bai noski, ospamendik! Eta txiribiton, bukatu dira txantxak. Mendik aurrera, tajuzko zerbait egin beharko dugu Gasteizko publiko zoragarri honek merezi duta. Seguro? Bai noski. Oso geltoki xatarra zaukatek eta, Iso, bestela Marco Polo bera ere aserratu dugu zeguta. Marco Polo! Belarra jateaz, erabat nazkatu, janari berriak nahi ditu dastatu, topatu du kolsa txamponez beteri. Hauze bai ederra, txankuan zilerra. Marco Polo, Marco Polo, trakatran, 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 trakatran. Marco Polo, Marco Polo,
tracatrán, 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 tracatrán. Zilar kolorea, ainda dotorea, laisteriren sidu, zakua betea, tripan jarri zaio, azeroina zea. Aukila markarra, ortsiak uskarra. Marco Polo, Marco Polo, tracatrán, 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 tracatrán. Marco Polo, Marco Polo, tracatrán, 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 tracatrán. Aizeaz txamponak atera ipurditik, astoan jabea ahoa zabalik. Marco Polo zirkora eraman kumodunik. Negozio askarra, xoxa barra, barra. Marco Polo, Marco Polo, tracatran, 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 tracatran. Marco Polo, Marco Polo, tracatran, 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 tracatran. Zirkoko nausiak egin duan untzio, asko ziar kakabiren untzio. Pistaren erdian sabela ustu dio. Baina ez da xigarra, baizik kakazarra. Marco Polo, Marco Polo, tracatran, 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 tracatran. Marco Polo, Marco Polo, tracatran, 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 tracatran. Bagizu ezer, nik uste dut Mirri ez dela askotaz enteratzen. Gaur ikasiko dugu dantza bat. Dantza! Eta bakizu ezer dantza izanen den? Fandangoa! Aber, guztia! Fan! Dan! Go! A! Ados! Dime fandango gogara berango! Gora! A! Idegia esan fandangoa ikasteko, fandango ikastea erreza da. Zuek egin behar duzue aurreko pertsonak egiten duena. Zuek hori bakizu egiten, imitatzen. Seguro? Seguro. Nik uste dut honek ez dakiela. Baina zuen seguro baietz. Habe, venga, altxa, altxa bizkat, altxa, altxatu, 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 altxatu. Venga, zuek, venga, hola, hori da, hori da, haua. Venga, zuek, hola, hola. Ongi da, ba, zuek gurekin dantzatuko zue, bai? Bai. Gugiten duguna zuek egin. Prest? Seguro? Bakari faltatzen dugu musika, eta musika badugu, a ber... Bueno, ez da gaizki, eh? Orain, oinaki! Bueno, seguro? A ver, honek, eh? A ver, Oh,
Gero hongo berriz, kurko hondi bat zuetako, agur! Jami! Lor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 . Eh? Ai, bala. Nork utzi du katxarro hau hemen? Zuena alda. Zurea. Zurea. Me katxiz. Erditik, kendu beharko dut. Ditut, ai, hau hemen jarri duen tipuaren aurka. Ha, ha, ha. Txirriren kamerino, dotorea, noski, ni bezalako artista paregabe batek, ganorazko kamerinoa behar du. Ha, ha, kamerino bikaina beretan. Hemen dago. Primeran. Polita da, ez da? Bazuek orain ondo zaindu meserez. Baldiretan nire kuadrilako gamberroiek etorriko balira, ez hemen saltsatan ibiltzen utzi. Ados? Ondo da, badakit ondo zainduko duzuela. Eta ordain honean, azkenean, egundoko ikuskizun bat eskainiko dizuet! Ikusiko duzuet! Ai, bala, txigito, begira! Artista ropuzen batek, hemen txutxidik bere kamerinoa, geltokiaren erdi-erdian. Fantasma behar du izan, kanpo la rosa. Kontu bat, txiribiton eta biok, artista primorosoa garen ez, ez aizu egin porta geukere kamerino hau erabiltzen bat dugu, ez da? Ez aizu egin porta? Bai, konforme zaudete hor dongu erabiltzea dugu. Ergi, ez aizuela egin porta, esan da izue? Aiez, badakigu bidezia zein zaudetela gu hozi hartzeko, baina ez izan horren besteko pesarik. Oi, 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 txiriton, beldurra maten dik hozi hartzea. Oi, akume koldarra. Zerriok! Ni sartzeko? Ni bakarri sartzeko? Ni bakarri sartzeko? Ni bakarri kamerino ilun horretan sartzeko? Mirri bere bakarda behan? Ez dite izartzen nahi, eta gainera kamerin hori beste artista famatu plastamari den baten nahi zengo duk, eta ia hobeto hemen geratuko nahi zuekin, eta horrela nire presentziarekin argitu eta iluminatu egingo zaituzte, Bale, bale, babarrun jale. Thank you.
Chivitón. Au, ilun, ilun, xaos. Pelas. Faltan botatzen autor barrun. Txiribiton, azte txorixoa. Eta burra jaspikoa ere basago! Beba, jasi da, bete bago nio! Dena ez bete! Zatoz, zatoz, Matixa! Beira! Voila, Matixa! Txirri! Ez zinio beharen kamerino dotorea! Begiratu, begiratu, bai! Begiratu, baina ez! Ez ukitu! Begiratu bai, ukitu ez, eh? Aizue, ikuskizun paregabe bat prestatzen ari nahi. Zaudete, lasterretumen naiz berriro! Aizue, Mirri eta Txiribiton ikusalditu zue. Barruan sartuta egongo ez da? Onak zarete, eh? Ikusten dut, nire kamerinoa esku honetan utzi dudala. Bazaudete, laster, oso laster, hemen izango naiz, ikuskizun zoragarria zuei eskaintzeko. Gero arte! Txiribito! Hey, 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 hey,
jaunak eta andreak, adiskideak, azkenean iritsi da txirri paregabearen ikuskizuna ren ordua. Zuen aurrean eskainiko dut Hamlet. Moztu! Txirri, katxarri ikaragarri hau zure alda. Noski, horregatik jartzen du txirriren kamerino dotorea. Antira, bueno, bagauza da, erditik endu behar dugula, bestela Pelipek istripua izan dezake. Kontxo, enintzen ni hortaz hor hartu, alasai, nire ikuskizun paregabea, kamerinori gabe ere egin daiteke. Eta, lasai egon! Ez du bat ere pisurik harina da, eta gaina urtsutsik dago. Beraz, segituan kenduko dugu. Primera. Lagunduko dizut. Heldu? Ea ba, guazen. Indar pixkat gehiago. Ea. Tira, sasoi pixkat gehiago ekin, Pepito. Pixu larregi dauka, txirri. Multa jarri beharko dizut. Ez, aizu, barkatu. Ez da posible, hemen zerbait arraroa gertatzen ari da. Oso harina da, gainera utxutxik dago, oso harina da. Zu ziur zaude, hau utxutxutxutxik dagoela? Utxutxik? Seguru. Hau utxutxik. La barbacoa. Kamerino ikaragarri hau geltoki erdian aparkatzeagatik 100 euroko izuna. Mirri eta txirbiton, eta kamerino honen barruan festa ilegalak antolatzeagatik 500 euroko izuna bakoitzak. Egia, subalterno guztiak, atxilotuta! Mirri, txiribiton, kaka egin duzue, kaka! Zapuztu egin duzue nire ikuskizun mitikoa! Ze ikuskizun mitiko eta ze 8 kuarto. Iktsukun egiten dakian bakarra, gurekin batera, kantatzea eta dantzatzea du. Bistetik ez? Eta zen nahi duzue nik orain daukadan tristurekin kantatzea. Guantanamera, Guajira, Guantanamera! Ez, Baborio, geratu zaian apu aurpegi horrekin, abesti bakarra indesakek. Igeldoko igelak! Igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak. Igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak. Mesedez, mesedez, denoko bebearrez, egin dezagun batera. Gutxita txikiak dira, kolore berde argiak.
Liburuan egon naiz irakurtzen pixka bat, eta aurkitu dut dantza bat, edo joku bat, edo dantza bat ezakizia azkizer den, oso, oso erreza dena. Orain egiteko hemen, eta baita ere zuek zuen kalea, zuen etxetan egiteko, zuen eskolatan egiteko. Horretarako voluntario batzu behar ditut hemen egiteko, a ber, hemen zaudetenak, ez? Hemen zaudeten. A ber, igo ona. Igo ona zuek. Baina gauza bat, dantzatu nien zuenak atera ona, grafiteroekin jarri. Egin behar zuena da soka bat osatu. A ber, hartu hemendik. Eta soka bat osatu, bale? Soka bat osatuko dugu. Hor ere bai, aher beste bat honekin, aher beste bat hemen, eta hor, venga, hor beste soka bat. A ber, bai, oso erreza da, dantza hau, bueno, behizena da, batzuk ez dut izez dantza, bestatu, ezkila fraile, ara. Eta egin behar duzuena da imitatu nik egiten dudana, bai? Nik egiten duena zuek egin. Seguro? Seguro? Ulertu zuek guztiek? Bai? Bakarrik, orduan, ezkila fraile egingo dugu. Bai? Bakarrik fatza zaigu musika. Protagonista Peter Pan.
ojo, Neunaiz, benetako eta autóctono den Peter Pan bakarra. Gezurra! Peter Panek ez zuen sekula agure bihurtu nahi, Eta zu, xar-xar-xarra zaude. Mas pasa ematen duzu, a fastidiarse! Zituen. Eta badakizuen nortzen bere lagunik estimatuena. Ah! Ezkintxo! Kampanilla! Baina ni deitu naute ona, tilin, tilin. Ez jauna, zuri deitzeko, tolon, tolon egin behar dute. Tolon, tolon, ton, tolon. Arratsalde
Anek esan zuen, ze geltoki ederra ematen du gau erdi peperra. Ze geltoki kaskarra ematen du kakusainen kobasulo makarra. Panpaitxok erantzun zion, Peter Pan, Peter Pan, gau biok egingo dugu egan. Peter Pan, Peter Pan! Egan egiteko, erabilik beharko duzu, tortolikan! Garrio kapitaina, ala jaina, asma izazu jolasen bat, ondo pasatzeko aina! Urrengo larun bat arratsaldean, Peter Pan, Kanpaitxo eta Kako kapitaina, pasiatzera atera ziren! Peter Panek esan zuen, ze globo ederra, ematen du egun sentiko klikerra! Gezurra, hau ez da globo ederra, ematen du Kako kapinainaren puskerra. Kanpaitxok erantzun zion, tilin, tilin, kanpadia neska da, eta ez dauka pitilin. Talon, talon, kako potolon, pamparron. Eta Kako kapitaina ingurunea txukuntzera atera ziren. Hori. Aixue, ingurune hau txukun dago, eh? Aukeran, txukunegia, Kako? Ah!
Mateo Txisturen historia kontatuko dizuegu, eta kitxo! Wendy, eta Super Wendy, diskotekara goaz, eta viva Pepillo! Yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando va. Baila, baila, yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando va. Baila, baila, bailando, hey! Aixue, eta orain, zer egingo dugu guk? Striptease! Ez da pentsatu ere. Honelako talde jatorra lortuta gero, horrena dugu Euskal Kale Jira potente bat egitea, eh? Guajai! Baldakizu, abesti erromantikoren bat. Ya lo creo. Abadiño San Blasetan, Abadiño San Blasetan, Abadiño San Blasetan, eskazarrak portaletan. Ai, Pepito, erromantikoa esan dut. Ah, erromantikoa. Bai? María Cristina me quiere gobernar. Y yo le sigo la corriente, para que luego no diga la gente que María Cristina me quiere gobernar. ¡Cha-cha! ¡Me quiere gobernar! Pepito, María Cristina, que está aquí, peño, nik ederki gobernatuko zaitut. ¡Josa su chiribitua bereala! ¿Vale? Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Libertadea eskatzen diogu herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera gaur garagu ona xeketorri. Entzun herri maitea alaitu jendea. Esusto handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara urrengo batean. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai.